magnet erakarri. Uraren ibilbidea. Erronka. Talde lanean hainbat material erabiliz eta metodo zientifikoaren pausuak jarraituz ostadarra lortzea. Kaixo, magnet erakarri proiektu zientifiko teknologikoan uraren ibilbidearen esperimentua egin dugu. 3. mailakoak oraintxe aurkeztuko dizuegu. Material hauek erabili ditugu. 7 edalontzi koloratzaile, kolia, urdina eta horia. Ura, sukaldeko papera eta folioak. Hauek dira jarraitu genituen pausoak. Lehengo egin beharra banatu genituen. Ondoren 7 edalontziak ilaran ipini genituen. Gero, ur-kopuru berdina bota genuen edalontzietara, batean bai eta hurrengoan ez. Jarraian, izkinetako 2 edalontzietan koloratzaile gorriko 5 tarte bota genituen. Ondoren, 3. edalontzian koloratzaile horia bota genuen 5 tarte. Gero, 5. edalontzian koloratzaile urdina bota genuen. Batzuk sukaldeko papelarekin zubiak egin genituen, edalontzi batetik bestera. Beste batzuk folioekin ere zubiak egin genituen, edalontzi bakoitza ordukoekin konektatuz. Pauso guztiak egin ondoren bakoitzaren hipotesiak pentsatu eta idatzi genitu. Jarraian ikerketa egin genuen taldeka. Azkenik, ondorioa atera genituen. Ondorioak bat, sukaldeko papera ura xurgatzen du eta folioak ez. Xurgaketaren ondorioz ura edalontzi batetik bestera pasatu da. Kolore primarioak gorria, urdina eta horia dira, nahastuz beste kolore batzuk sortu dira. Zein fenomenoren ondorioz gertatu da hau? Grabitate indar hori. Aurre egiteko, sukaldeko papera xurgatzen indarra egiten du eta ura edalontzi batetik bestera pasatzen da kolore ezberdinak sortuz.